babestute da gure negutegixe hemen haize handixe izate alako. Ordu nahin genuna izentzan esolak jarri eta sare horrekin lortze duena da haizi ez kentzie, baino bai bastante gutxitzie esango deu. Orduan, justu mendebala eta iparra nahiko babestute lagaditeu, baina ez horrela egoaizi eta ekialdie. Orduan ikuste zute, daukeu negutegixe partxez jozite, zinta amerikana da hori. Eta aurretiken horremesti nahizako eusten, baina urra bentzitzegun hor goikalde erdi, zea eiskinit jeuen hortatik, eta hortza izazkiu problemak ematen bereziki. Orduan hori konpondu bestela dana txiki bertzagu plastikoa.